Hola. Hola. Uy. Bueno, gaur egingo dugu amantal bat. Ikusten duzu, ze esko da lehen, ez? Plastikozkoa. Eta nondik etorri da? Dakizue? Begira. Ezaguna da, agia, ez? Zer da hau? Teklado bat. Seguro zuek daukazue etxean bat, halako bat, ez? Ba, orain, desegingo dugu, ditugu lau tornillo, honekin, kentzen dira, beste hiru, hau ditu lau, baina normalean gehiago, eh? Uste dut, oi ama, hemen dago beste bat. Baina hau ez da balio. Barkatu. Hau, azken aspiro dut izango dela. Non dago Ruben? Ez que no se como se abre. Bueno, principios bai, eh? Ikusten duzu ez. Oso reza dela. Begira, ba, hau da magikoa, ez? Hau, latezkoa. Bueno, lehen garbitu behar da, noski. Bueno, hemen dekogu bat, ez? Baina hau, ez da latezkoa, plastikozkoa da. Zer agertzen da, hemen. Bueno, tiratu behar da. Eta bi ditugu. Edo hiru, batzuetan hiru agertzen dira. Hau, bueno, transparentea, baina gustatuko litzaiguke hau. Ba, hartuko duzu hau edo hau. Eta gero, hemen ditugu, bat, bi, hiru eta lau. Ez? Eta bebaideko gu hemen, beste modukoa. Pues hau diruz, bost, parte, hobe bai bost, eta hobe bai bost. Ba, egingo dut, josiko dugu hemendik, makinarekin, beste hiru, eta gero, goian, beste bat. Ez? Alako tira bat. Eta gero, hemendik. Eta listo! Venga, sukaldera! Agur!